Bueno, bideoan daukat. Motorra hartuko dut, ni motorrez ibiltzen naiz eta gaur egan egiten ere, eh? Kontatuko dizuet, VDIGCOM da esperientzia bat, eta bueno, horretan zelan aritu garen, Josi Sierrarekin batera eta Xabier Mujika, Berritzegune Nagusikoak, aurrera eman dugu. Aurkezpenak zati hauek ditu. CDA, sukaldea eta tresneria. Batez be, Moodle mutean gaudenez, elkartukerako tresnak ere da topagunea, batailerra ere azalduko dizuet apurbe gainetik. VDIGCOM da V virtuala eta DIGCOM da badakizue jastaja de gaitasun digitala. Europar markoan inguruan, iaz udan, egin zan udako euskal herriko unibertsitateak antolatu zuen udan ikastaro bat, eta bueno, Anuska Ferrari idatzi duena ekarri zuten, eta badakizue horrelako ikastaroetan, eta orduan aurten egin dugu online bertsioa. Online horretan neguan udako Euskal Herriko Unibertsitateak antolatzen ditu horrelako bidaiak eta bueno, bost aste eraman dugu aurrera. Haiek eskatu zidaten ere, ba sekuentzia didaktiko hori ere Moodleen txertatzeko eta hori da egin duguna, gaitasun digitala irakaslegoaren artean zabaldu. Nola egin dugu? Ba, bueno, bloke batzuk, ibilbide formatibo bat ezarri dugu, helduak gara, beraz, ebaluatzeko irizpideak ere peer-to-peerren oinarritu dira, wikiak erabili ditugu, eta orain kontatuko dizu eta purbet, ba, zukaldea, benetan zein blokeak erabili ditugu, ba, zuek ere ulertzeko, zeran planteatzen ditugun ekintzak. Bueno, aurkezpen hau ere ja zabalik dago, eta gero gehiago ikusi nahi baduzue, aukera daukazue. Musikaz duten txuten, mantrak dira, koroak dira, indioak ondo pasatzeko erapurbet, bueno, enfoke konektibista daukagunez eta apurbet ganberrioak arenez, ba, horretan jarraitzeko, ez da. Zeharkako ekintzak, ba, planteatu duguna glosategia, planteatu dugu bakoitzak bere portafolio batean argitaratzea lan guztiak hasieratik, eta gero ba, blokeka joan gara azaltzen gaiak. Lehenengo blokean, ba, gaitasun digitala, zer da, ez da? Bakoitzak asnartu behar zuen, ba, benetan zure ingurunean, zer da gaitasun digitala, zeran planteatzen duzun. Zaiatu gara ere beti giroa sortzen, Moodle izan da guretzat mini komunitate bat, praktikako komunitate bat. Horretarako haien portafolioak indexatu ditugu zinbalu batean, ba, horrela era grafiko batean ikusteko. Hemen bigarren blokean bagaude VDIGCOM benetan gelaratzen, ez da zelan eramaten dugun, hemen di baditugu ikasleren batzuk, esan zuten oso exigentea izan zala, agian daiek ere ziren. Gero, hirugarren blokean, personal learning environment inguruan aritu ginen, David Alvarez ere egon zala iaz, eta hori ba, bueno, zelan ohartaratzea, ez da, benetan zelan ikasten dugu webetan, beti onuragarria dela gelditzea, ezta, bizitza orokorrean eta honetan ere. Eta laugarren blokean pasatu ginen wikien bidez personal learning environment erakunde batean kasu fiktizio baten moduan egitera. Dana osoaren joan zan, hau moduan, eta eta bueno, wikiaz gain ere guretzat foroak oso baliogarriak dira, ze benetan elkartrukerako elkarrizketa funtsezkoa da eta errezagoa da elkarrizketa hori sortatzea foroetan. Hala tresneri nagusia, hasieran Moodleen, amaieran Moodleen, benetan hor alkartzen ginen, baina bueno, denetarik pikatu dugu, bideokonferentzia batzuk ere bueno, ba, lortzen genuen einean, Anuska Ferrarirekin eskaintzen genuen, como erdi gamifikazioa, sorpresa, Twitterren ere ari gara, eta bueno, hemen beste diapo bat ipini dut bereziki, ba, antolat, eskaintzeko zelan egin dugun wikien lana, eta beti oso zaila sortatzen zaigula, baina guretzat, ba, bueno, egin genuen open space bat moduan, ez da, bost talde sortu genituen, eta bakoitza sartzen zen talde bakoitzean, horretarako adosten zuten foroetan, eta gero baia eraiki zuten, ez da, haien kasua. Tailerra, tailerra da beste Moodleko jarduera bat, hasiera baten akatzak ematen zituenak, eta ez ginen ausartzen benetan erabiltzen, kiden arteko ebaluaketa eta autoebaluaketa egiteko aukera ematen digu, eta benetan ikasteko eta irakasteko paradigma aldatu nahi badugu, ba, honetara joan behar gara. Benetan diseinuak eta helburuak argi baditugu, baina gero ebaluaketa ez bada aldatzen, ba, ez dugu ez ere egiten, ez da. Zergatik erabili? Ba, benetan kontrola ematen diegulako ikaslei, ez da, ausardia behar da, benetan kontrolak entzen dugulako, eta guk dinamizatzaileak gara. Oso garrantzitsua da ondo sartzea metodologia honetan. Eta horregatik bost fase daude, Moodle Mut Espainian egon ginenean Mallorcan eskaini zuten, eta bueno, hau apurbet ere handik daukat, ez da.
Bost fase horiek, lehenengoa sortzea, beste baliabide moduan, ezta? Moodleen igotzen duzu eta, zein epeetan, zer egin behar dute, zer entregatu behar dute, zein ebaluatzeko irizpidetan, ezta? Behin sortuta, ikaslek bidaltzen dute lana. Onaino da zer egin bat bezala. Inoiz ez ditut zer eginak erabili Moodleen, por cierto. Bidalketa aldian, haiek bidaltzen dute. Grazia benetan dator orain, ezta hirugarren aldian, balorazio aldian. Irakasleak esleipena egiten du, aleatorio izan daiteke edo zuk erabaki zenbat lan baloratu behar dituen. Eta ebaluatzeko irizpideak ere zuk ipintzen dituzu. Guk egin genuena, Super Xabi Mujika oso metodologikoa dela, sortu zuen errubrika bat prozesuaren inguruan, ikastaroaren arabera. Eta orduan, ebaluatu behar zutena zen, haien portafolioa, haiek egin zutena, arnazatzen dut, ezkerrik asko. Laugarren fasean, kalifikazio mantrekin noalako. Kalifikazio egunean, benetan azkenean kontrola daukagu. Naiz eta kiden arteko horaketa egin, ikasleek ez dute ikusten guk laugarren fasea heldu arte. Orduan, horretan, Moodleek badakizue jerarkia dagoela, boteretsuak gara, eta egin nahi dugu nahi duguna. Bosgarren fasean ja, horretan ja behin itzita dagoenean, ikasleek ikusten dute beste ikasleek esan dutena haien lanaren inguruan, gure irizpideen arabera. Guk ere beti behartzen dugu komentario bat ipintzea, ez du balio bai edo eskala, ez, mojate un poquito eta emoiozu iritzi bat, ez da? Eta ikasitakoa, ikasi duguna da, benetan virtualizazioak albidatzen duela Open Education, benetan bideo batzuk zeunden, baina guk zabaldu duguna, guk ere ez dugu irakurri dana, sortu dana, horretan ezin genuen. Gaitasun digitala, ingurune digitalan lantzen dela, eta benetan bizi izan dugula ikasketa paradigma aldaketa, ezta benetan horrela izan da, eta gu ere oso pozik. Ezkerrik asko. Zuri, Itziar.